Astelenon guztioi, ona gaurko titularrak. Aitortza eta erantzukizun publikoa hori eskatu ditu Euskal Herriko torturatuen sareak Donostian sorrera batzarrean. Torturak pairatu dituzten 900 pertsona bildu ziren larunbatean kursalean. Gertatutakoa euskal jendartean zabaldu eta aitortzarako eta reparaziorako bidean erakundei mekanismo integralak garatzeko eskatu diete. Euskal Sozialistek 10. kongresua egin dute igandean, Pedro Sánchez Espainiako gobernuko presidente alboan zuela, Eneko Anduezak alderdiko zuzendari nagusi izaten jarraituko duela berretsi du. Alderdikideen 95% babesa jaso du idazkari nagusiak. Bizkaiko auzitegiak 9 pertsonei zigorra ezarri diete Voxen aurka protesta egin izanagatik. Bizkaiko auzitegiak 4 eta 10 hilabete arteko kartzela zigorrak ezarri dizkie 9 akusaturi 2019ko Espainiako hauteskunde orokorretako kanpainan Bilboko Atxuri auzoan Voxek egindako ekitaldi baten aurrean protesta egiteagatik. Hezkuntzan bere agindu matrikulazioak Araba, Bizkai eta Gipuzkoako eskoletan. Begoña Pedrosa, Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailburuak Euskadi Irratian emaniko datuen arabera, haur lehen eta bigarren hezkuntzan iaz matrikulatu zirenek baino 200 gutxiagok eman dute izena. Langileen eskubideen aldeko manifestazioak gauzatu ziren atzo Iruñean, alde batetik HTA gelditzeko aldarrikatu dute langile askoren egoera latza salatzearekin batera, eta bestetik BSH, Sunsundegi, Nano Automotive, Siemens Gamesa, Tenerias Omega, Tasubinsa eta Volkswagen enpresetako langile batzordek deituta Nafarroako industriaren aldeko manifestazioa egin dute eta milaka lagunek egin dute bat deialdiarekin. Imanol Pradales lehendakariak iragarritakoaren arabera bizpahiru aste barru sinatuko dute talgo erosteko behin betiko akordioa. Lehendakariak adierazi du azken xehetasunak adostu beharra dagoela eta talgo burtsan kotizatzen duen enpresa izanik prozesuan zenbait arau bete behar direla. EAJak eta PSEk ehiza legea aldatzea bultzatu dute Eusko Legebiltzarrean, adi analiziari. EAJak eta PSEk ehiztari gehiago bultzatzea dute helburu, egungo ehiztariek segide izan dezaten eta haien seme-alabak ere ehiztari bihur daitezen. Horretarako 2011an onartutako Euskal Autonomia Erkidegoko ehiza legea aldatzeko proposamena aurkeztu dute. Legea onartu eta 14 urtera ehiza legearen artikulu bat aldatu nahi dute zehazki. Ehizaren definizioari buruzkoa, ehiza laguntzailea definitzeko eta arautzeko. Aldaketa honen bidez, ehiza laguntzailearen figura sortuko dute, laguntzaileek ehizan parte hartu ahal izango dute, baina ez dute armarik eramango ezta ehiza baimenik beharko. Adierazi dutenez, lege aldaketa irakurketa bakarrean izapidetzea eta ahalik eta azkarren onartzea espero dute. EAJak eta PSEk kezka agertu dute haien ustez ehitzak azken urteetan indarra galdu duelako. Datuei erreparatuz 2011an ehiza legea onartu zenean ehiza baimen aktiboak 40.118 ziren, baina 2022ko beherakada izan da. Alderdi biek adierazi dute jaitsiera horrek lotura zuzena duela urtero animaliekin izaten diren gertakarien gorakadarekin. Era berean, Euskadiko larrialdiak kudeatzeko zentroaren datuen arabera, intzidentzien kopurua nabarmen igo da, 2011an 6.150 kasu kudeatu zituzten eta 2023an berriz 16.006. Gainera, animalien gorakadak nekazaritzan eragiten dituen kalteak ere nabarmendu dituzte. Horren bidez, ehizaren beharra zuritu nahi izan dute, azpimarratu ehiza funtsezkoa dela animalien populazioaren oreka mantentzeko eta gizarteari arazo horien aurrean erantzuna emateko. Badira bestalde, EAJ eta PSE alderdien proposamena baztertu dutenak, ekologistek esaterako proposamena kritikatu dute indarkeria, arriskuak eta kontraesanak dituela argudiatuta. Adingabeentzat ehiza oso arriskutsua dela nabarmendu dute. Gure ustez, erabaki hau ez da batere egokia, ehizak umeentzako kirola ez delako eta gainera indarkeriaren kultura
sendotzen duelako. Aktibitate hau, noski, arrisku nabarmena da nerabeentzat. Eta zifrek hau frogatzen dute. PACMaren datuaren arabera, pasaden 2 urtetan 89 pertsona zauritu eta 32 hil ziren Espainian ehiza istripuetan. Inkoherentzia politikoa ere iritzi diote proposamenari eta koherentziarik eza eta azpiko interesak edukitzea leporatu diote. Horretaz gain, erabaki honek agerian uzten du inkoherentzia politiko bat. EAJak eta PPek duela hilabete batzuk Arabako batzar nagusietan antzeko proposamen baten aurka bozkatu zuten. Hau guztia kontuan hartuta, Eusko Jaurlaritzaren neurri honi akatzelarria deritzogu eta kontraesanean dago gizarte etikoago eta baketsuago baterantza aurrera egitearekin. Ingurumen gaietan Arabako makroproiektuetara goaz, Oiongo udalak bide egin dio Labrazako parkea eraikitzeari. Adi. Gero eta makroproiektu gehiago ari dira ezagutzera ematen Araban, izan ere, Eusko Jaurlaritzak aurrek urtean onartutako legearen arabera 2030 urtean energia berriztagarriek energia kontsumoaren 132% estali behar dute, baina momentu honetan kontsumoaren 9% baino ez dute estaltzen. Arabako hainbat herri plataformek makroproiektu hauen gaitzespena adierazi dute manifestazio eta elkarretaratze desberdinetan. Horrela ez, Badaiotz plataforma Arabako makroproiektu hauen aurka borrokatzeko sortu zen. Euren helburua argi utzi nahi izan dute hasieratik, makroproiektuak geldiaraztea. Dagoeneko martxan daude proiektu hauetako batzuk. Plataformatik helarazi dute haien kezka nagusia Arabako nekazaritza lurren 1000 hektarearen desagerpena dela. Horrek nekazari eta abeltzainen lanbideak galtzea suposatuko lukeelako, eta horrela landa eremuetatik hirietarako exodoa hasi, herriak utzik geldituz. Haien esanetan, makroproiektuek eragiten dituzten ondorio kaltegarriak onartezinak dira, batez ere, badaudelako hauentzako alternatibak, hain zuzen, landa eremuen babesa eta bizilagunen ongizatea sustatzen dituztenak. Guk ez dugu bakarrik ezetza ematen, baizik eta erraten dugu beste eratara egitea, ez? Gure berriztagarrien lana eta eraikitzea. Eta orduan eskatzen dugu eraikinen teilatuetan, eta batez ere industria pabiloien teilatuetan, fotovoltaikoa proiektuak instalatzea. Eta hortarako erraztu eta behartzen duen araudia sustatzea. Ez egitea bakarrik nahi duenak, baizik eta derrigortu nolabait. Era berean adierazi dute, martxan jarri nahi diren makroproiektuek ez diotela gaur egungo kontsumo beharrari erantzuten, izan ere, horrelakorik instalatu aurretik benetan ze eredu energetiko nahi den, zertarako eta zein modutan planteatzea ezinbestekoa dela. Guk pensatzen dugu berriztagarrien makroproiektuak ez diote benetako kontsumo beharrari erantzuten. Eta energia sarea neurriz kanpo dago. Eta aldiz, kontsumo elektrikoa urteak daramatza murrizten. Ez dago ekilibrio bat eta bestearen artean. Egungo proiektuak oso espekulatiboak direla, pentsatzen dugu. Eta gainera, horietako asko energia hori Euskaditik kanpo eraldatu eta saltzeko pensatuak daude. Gainera, beste plataforma batzuekin elkarlanean daudela adierazi dute, Arabako mendiak aske edo uaga esaterako, eta haiekin batera martxoaren 22an manifestazioa deitu dute Gasteizen. Makroproiektuen erasoak salatu eta haien alternatibak ezagutzera emateko. Horrela ez, plataformatik Euskal Herritar guztiei bertan parte hartzeko deia egiten diete. Hondarribian, udalak alardearen inguruko iritziak, perzepzioak eta jarrerak jasotzeko inkesta egin zuen iazko azaroan, eta orain emaitza horiek sozializatzeko prozesua abiatu dute. Inkestatuen 65% gatazka elkarrizketa bidez konpondu behar dela uste dute, eta 55,8% emakumeek rol guztietan parte hartzea ahalbidetuko duen alarde bakarraren alde egin dute. Emaitzak udalaren webgunean kontsulta daitezke.
Hondarribiko alardaren oinarrian baldakizu zer dagoen. Desfile militar bat, milizia armatu honen eginkizunak gertakari garrantzitsu baten urteurrena ohoratzea da. 17. mendera egin behar dugu salto, orduan hasitako ospakizun bat baita. 1628ko uztailaren batean, Frantziako Luis XIII erregaren tropek Hondarribia hartu zuten. Setio honen lehenengo egunetan Hondarribiarrek zin egin zioten Guadalupeko Birjinari libre geratuz gero urtero eskertuko ziotela prozesio bat eginez. Bada 69 eguneko setioari eutsi ondoren iraiaren 7an etxaiek amore eman zuten. Horren ospakizun gisa eta Guadalupeko Birjinari egindako zinitza betetzeko alardea sortu zen eta gaur arte ospatu da. 1986 urtea baina urte historikoa izan zen. Izan ere emakumeek alardean parte hartzeko aldarrikapena egin zuten, ez bakarrik kantinera bezala baita soldadu gisa ere. Alardea tradizionalki gizonentzat zen eta emakumeek parte hartzeko eskubidea eskatu zuten, irizpide feminista eta berdintasunaren ikuspegitik. Honek izugarrizko iraultza sozial, politiko eta kulturala suposatu zuen herrian. 97an Jaizkibel konpainia mistoa sortu zen. Hortik aurrera Hondarribian tentsio eta aldarrikapena urtero izan dira hizpide. 96az geroztik Jaizkibel konpainiak urtero egin du desfile parekidea, baina tradizioa beti bezala mantentzearen aldekoak direnek euren desadostasuna adierazi dute. Hasieran liskarrandiak izan ziren tradizionalistek sortuak, iraina, kolpeak edota mehatxuak, eta urte askotan Jaizkibel konpainiak ertzainaren babespean desfilatu behar izan zuen. Urteak pasa ala tentsio hori baritzen joan da, baina hala ere gaur egun badaude alardean emakumeak parte hartzaren kontrakoak diren asko. Euren kontrako jarrera hau desfilera poltsa beltzekin gerturatzean adierazi izan dute urte luzez. Hala ere 2019tik debekatuta daude plastiko beltzak esaterako. Kontuan hartu behar da 22 konpainiatik Jaizkibelena dela parekidaden bakarra. Iaz lehenbiziko aldiz Jaizkibelek konpainia gisa desfilatu zuen. Oraindik baina Hondarribian ez dago alarde parekiderik publiko eta bakarra denik. Urte guzti hauetan EAJ egonda indarrean udalean, 2023 arte. Ordura arte jeltzaleek ez zuten desfile parekidearen aldeko keinurik egin. Alardearen gatazka horren besterako izan da ezker abertzalean ere izan direla iskanbilak. Gatazkak sorturen zatik eta ekarri zuen Hondarribian. 2013ko alardean Juan Ortizek Bilduko orduko zinegotziak alarde diskriminatzailean parte hartu zuen. Erabaki horrek zalaparta handia sortu zuen ezker abertzaleko jarraitzaileen artean Hondarribian, eta hainbat batzar egin zituzten erabaki bateratua hartzeko, baina hori ezinezkoa izan zen. Koalizioko kide batek alarde diskriminatzailean parte hartzea onartezina zela iritzita, banaketa ekarri eta ibilbideak bereiztu zituzten. EH Bildu alde batetik eta Abotxanitz bere aldetik aurkeztu ziren 2015ko hauteskundeetan. 2023an EAJari lekuko hartu eta Abotxanitz plataformak hartu zuen agintea. Dagoeneko alardearen aferan aurrera pauso batzuk nabari dira. Hondarribiko udalak herri mailan alardearen inguruan dagoen polemika baretu eta on irtenbide bat bilatu asmoz hainbat neurri abiatu ditu. Elkarrizketarako bidea irekina izan du Abotxanitz indarrean dagoen alderdiak, hori hala herritarren iritziak, pertzepzioak eta jarrera jasotzeko inkesta bat egin zieten herritarrei. Inkesta 400 hondarribitarri egin zaie telefonoz, adin eta genero aldetik modu orekatuan. Datuen artean jasotzen da alardearen ospakizunak garrantzi handia duela hondarribitarren artean. Hildo horretan presio edo gatazka sozialik ez palego 76 dio eraberan ez lukela Jaizkibel konpainian desfilatuko. Zergatien artean nahiko parekatuta egon dira erantzunak. 34,2 dio ez duela inolako alardean parte hartzen, eta beste 33 dio ez zaiola mistoa gustatzen, nahiago duela alarde tradizionala. Baina finean Hondarribiaren nahiago dutenaz galdetuta, alde handiarekin berdintasunezko alarde bakarra nahi dutela erantzun dute. Eta nahiago dutela alarde bakarra non emakumeek rol desberdin guztietan parte har dezaketen alarde tradizional bat bakarrik izatea baino. Udalak inkesta burutzean argi ikusi du emozionaltasun handia dagoela gaiari aurre egiteko orduan. Hondarribiko alardearen egoeraren inguruko sentimenduak tristurarekin, lotxarekin eta asperturarekin erlazionatu dituzte gehienek. Inkestako datuak kalean islatu nahi izan ditugu eta beraz Hondarribira etorri gara herritarrei alardearen inguruan galdetzera. Gatazka baina horren korapilatxua jendea gogaituta dagoela eta esan digute kameraren aurrean ez dutela iritzirik eman nahi.
Udalak dio alardeari buruz hitz egiteko premia dagoela herrian, horregatik elkarrizketarako eta entzuteko guneak sortu ditu. Norabide honetan 3 topaketa parte hartzaile saio antolatu dira inkestan landutako gaien inguruan herritarrek egiten dituzten irakurketak ezagutu ahal izateko. Aurreneko topaketa otsailaren 13an egin zen, hurrengo biak martxoaren 13an eta apirilaren 3an egingo dira. Dena dela Hondarribiko alardearen antolakuntzaren atzean elkarte pribatu bat dago. Hondarribiar gehienek uste dute zuzenean udaletxeak antolatu beharko lukela gatazka honekin amaitzeko. Ekonomia arloan, Nafarroan langileen aldeko 2 manifestazio garrantzitsu egin dituzte, batetik Nafarroako HTaren lanetan beharginak esklabo moduan ari direla salatu dute, eta bestetik industriaren alde mobilizatu dira. Nafarroako industriaren egoera aldatzen ari da. Industriarik gabe ez dago etorkizunik. Hori izan da igandean Iruñeko kaleetan ozen entzun den aldarrietako bat. Mezu zuzena sektoreak bizi duen une kritikoa islatzen duena. BSH, Suntsundegi, Nano Automotive, Siemens Gamesa, Tenerías Omega, Tasubinsa eta Volkswagen enpresetako langile batzordeek deitu dute manifestazioa. Konpainia guztien egoera ez da berdina, baina guztiek partekatzen dute zerbait. Egoera zail batean daudela, alegia. Nafarroko industria historikoki aberastasun eta egonkortasun iturri izan da. Itxuraz, datu makroekonomiko sendoak ditu sektoreak Nafarroan. Azken datuen arabera, barne produktu gordinaren 31% inguru dagokio industriari. Enpleguari dagokionez, inoizko markarik handienak erdietsi ditu. Gizarte segurantzaren arabera, 72.200 laguni ematen die lana. Manifestazioan izan ziren enpresak, ala nola, Nano Automotive, Siemens Gamesa, Suntsundegi, BSH, Tasubinsa, Tenerías Omega eta Volkswagen egoera oso zaila igarotzen ari dira. Nano Automotiveren kasua bereziki emblematikoa izan da. Izan ere, Tuteran 120 langile ditu eta duela gutxi iragarri zuen itxi egingo zuela. Eskaria nabarmen murriztu zelako. Enpresak WhatsApp bidez eman zien bere erabakiaren berri langilei, eta horrek are haserre handiagoa sortu du kaltetuen artean. Beste kasu kezkagarrienetako bat BSH-rena da. Ezkirotzeko lantegia itxi nahi dute eta negoziazioan erdian dago Nafarroako gobernuarekin eta industria ministerioarekin. Alternatibak aztertzeko eta behin betiko itxiera saihesteko. Egoera horrek lantegietako zuzeneko enplegatuei eragiteaz gain, 1000 pertsona inguru kolokan jartzen ditu. Siemens Gamesak itxiera aipatzen ez den arren, energia berriztagarrien sektore lehiakor baten presioari aurre egin behar dio. Eta Suntsundegik autobusen fabrikazioan diharduenak, automobilgintzako eskariaren jeitxieragatik eta ibilgailu elektrikoetarako trantsizioagatik sufritzen du. Eta hartzekodunen konkurtsoan dago. Tasubinsa eta Tenerías Omega sektore tradizionalagoen zatiak lehiarekin eta ingurumen erregulazioetara egokitzarekin borrokatzen dira eta horrek arriskuan jartzen du haien egonkortasuna. Nafarroko industriaren zati esanguratsu bat ordezkatzen duen konpainia handienetako bat da Nafarroko Volkswagen, baina garai zaila igarotzen ari da. Ibilgailu elektrikoen ekoizpenerako trantsizioak eta enpresaren berregituraketa globalak ziurgabetasuna sortu dute haren etorkizunaren inguruan. Itxiera iragarri ez bada ere, lantegiaren berregituraketak lanpostu asko arriskuan jarditzake. Nafarroko industriaren etorkizuna jokoan dago, eta igandeko manifestazioa alerta oihu bat izan da, langilei ez ezik, eskualdearen ongizateari eta garapen ekonomikoari ere eragiten dion egoera baten aurrean. Besterik ez gure aldetik, badakizu informazio gehiagorako gure sare sozialak eta hamaika.eu sataria duzuela eskura. Ongi izan! Right beats on the track.
Tazu bazenekin zenbat maitxe zaitxuten. Ustea egidala jakin nahiko nuke. Sinistu bali jodozula emongotzela popatik isusutzako launtxu bestela noaitxik. Sinisten esenula, nik badakitz, onarpeira dinotzu teongo atxik. Batzutan keko nahiko neukeixan, amun matxun sinin baina ez zure hitzak. Guztiz aldatzeko bengan ikutu bizan, bisi beldur barik, ez gero bizar. Herri baten pisua dola gure leputan, udan beteta gaoz, utzik berriz negutan. Ulik tentetxun sirinak daukatezko muntan, kanta huri sakonera doiaz nire bertzuak. Leialak laike lando, nire ez bota txaparik. Zueke ondatxo, ezin sentidu bakarrik. Aginak ez du aguanta denborak badaki, da bilenari heltzen jako eta niban nabil. Zu basabiz, ez daki panik, etengabe aurrera laguntxu baina don't panik. Atzin geratzera basoia zengotzu sakanik, zelan ostitxiko neutzunik zuri bakarrik. Tazu bazenekin zenbat maitxe zaitxuten. Berlino asteburu hori ez dut astuten. Ustea egidala jakin nahiko nuke, baina usteak erdi ustel. Tazu bazenekin zenbat maitxe zaitxuten. Berlino asteburu hori ez dut astuten. Ustea egidala jakin nahiko nuke, baina usteak erdi ustel. Gabetan parkera sosek ez nau izten lokartzen, harri berdinaz estropozu orkatillak trokatzen. Egize esan ez etxu faltan botaten, benetan nabilela ez aldan notaten. Te miro pero no te veo y más derruteo. Guapua izan arren ipintzen azfeo. Egiza sos esaten pero ya no te creo. Zure berba gogor joven eta ez dira boxeo. Asko dakitz bizizaz baina ez dakitz bizitzen. Gitxien daki normalian ez danak isiltzen. Kritikakotzu normalian ez danak iristen. Biziza ez da esprina maratoia dala tigre. Asko dakitz bizizaz baina ez dakitz bizitzen. Gitxien daki normalian ez danak isiltzen. Kritikakotzu normalian ez danak iristen. Biziza ez da esprina maratoia dala tigre. Batzutan keko nahiko neukeixan, amun mazun sinin baina ez zure hitzak. Guztiz aldatzeko bengan ikutu bizan, bisi beldur barik, ez gero bizar. Tazu bazenekin zenbat maitxe zaitxuten. Berlino asteburu hori ez dut astuten. Ustea egidala jakin nahiko nuke, baina usteak erdi ustel. Tazu bazenekin zenbat maitxe zaitxuten. Berlino asteburu hori ez dut astuten. Ustea egidala jakin nahiko nuke, baina usteak erdi ustel. Tazu bazenekin zenbat maitxe zaitxuten. Berlino asteburu hori ez dut astuten. Ustea egidala jakin nahiko nuke, baina usteak erdi ustel. Lukana, itxaropena. Lukana, izpi bat igarotzen uzten duen irekidura da. Iman baten erakargarritasunarekin, bizirik zaudela gogorarazten dizun argi zuloa. Eguzkiak berotu duen lurraren negurzati hori oinutsik zapaltzen duzunean. Argia hor dago, Lukanak bideratu besterik ez du egiten. Irteera, irten bidea.